Eta orduan, amankomunean gauza jartzeko, ez da normalean sortatzen. Eta orduan institutua hortarako dago. Israelgo armadak iragarri du Iranek bere lurraldearen kontrako erasoaldia hasi duela eta herritarrei aterpeetan sartzeko eskatu die. Israelgo hedabideen arabera, Iranek 101 misil jaurti ditu Israelen kontra. Alarma antiaereoa Israelgo lurralde osoan entzun da. Aurretik, Israelgo armadako hartarazi du Iranek eskala handiko eraso bat egingo zuela. Iranen erasoa Israelek Libano inbaditu ostean gertatu da. Irango guardia iraultzaileak azaldu duenez, erasoa egin du Hamaseko buruzagiaren, Hizbullako liderraren eta Irango generalaren hilketei erantzunez. Euskal Herriko politikagintzan abiadura handiko trenaren Arkautiko lotunea eraikitzeko lanak Eusko Jaurlaritzaren esku uztea onartu du gaur Espainiako ministroen kontseiluak aurrez Euskal Herrikoen beste tarte batzuekin egin bezala. Gauzak horrela, Gasteizko gobernuak azpiegitura eraikitzeko dirua aurreratuko du eta gero kupotik deskontatuko du. Espainiako gobernuak 156 milioi euroko inbertsioa onartu du Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa lotuko dituen Arkautiko lotunea egiteko. Leioako EHUko ikasleek irakasle faxista baten aurka antolatu protestaren ondotik irakasle horren eskolak hartu dituen ikasle taldeak gizon hori kanporatzeko eskaera berretsi du eta azken egunetan gertatutakoaren gaineko argibideak eman ditu. Baixoko ahozko proba euskaraz burutu izanagatik ikerketa bat abian eman dute. Ez dute xehetasunik eman nahi izan instrukzioari buruz, baina zigorrak egon litezkela iradoki dute. Desobedientzia ekintza egin zuten ikasleen arabera 10 ikasle aritu ahal izan ziren euskaraz Baixoko ahozkoan. Garbiketa lanetan diharduten bi emakumeren egoera larria salatu du LAB sindikatuak gaur. Gurpildun aulki eta taka-taka baten laguntzaz mugitzen diren arren lanera bidali ditu gizarte segurantzak. Gabon deizuela guztioi, azkenean gaur iritsi da duela zenbait aste Iranek Israelen aurka iragarritako mendekua. Israel bombardatu du. Reuters berri agentzia kaleratu duenez, 200 misil inguru jaurti ditu Israelgo lurretara. Erasoa 3 buruzagiren hilketei mendeku hartzeko izan dela jakinarazi berri du agentziak Irango guardia iraultzaieko iturriak aipatuta. Hezbollako buruzagi Hassan Nasrallarena, Hamaseko adar politikoko buruzagi izandako Ismail Haniyerena eta Hezbollaren Irango laguntzaile militar Abbas Niforouzarena. Erasoa amaitutzat eman du Iranek, baina Tel Aviv ohartarazi dio erantzunez gero berriz egingo diola eraso. Euskal Herrian, EH Bilduk Geroa Baik, Kontigo Zurekinek eta PSNek atzera bota duten Nafarroako parlamentuan Voxek erregistratzeko asmoa zuen mozioa arrazista. Lehen aldia da, alderdirien baten proposamena eztabaidatzeko aukera ematen ez dela. PSN, EH Bildu, Geroa Bai eta Kontigo Zurekin alderdiek atzera bota dute Voxen mozio arrazista bat tramitera onartzea. Hortaz, Voxek ezingo du Nafarroko parlamentuko osoko bilkuran immigrazioa kriminalizatzen duen mozio bat defendatu. Gobernuaren gehiengoaren ustez, mozio horrek konnotazio arrazista eta xenofobo argiak zituen, eta beraz, gorroto delitua ere izan daiteke.
Horrelako zerbait gertatzen den lehen aldia da, aurretik talde guztien proposamenak onartu izan dira beti, edukiaz harago osoko bilkuran eztabaidatu eta bozkatzeko. Voxen mozioak bizikidetzan, segurtasunean eta oparotasunean ondorio kaltegarriak dituen migrazio inbasioa salatzen zuen. Eta etorkinei, sastadak, matxeta kolpeak eta eraso bortitz eta sexu eraso gehiago leporatzen zizkien. Ramon Alzorriz, PSN-ko bozeramaileak iragarri du Voxen mozioa fiskaltzaren aurrean salatuko dutela. Gorroto delitua izan daitekeelakoan. Sobre no admitir una moción xenófoba, racista y que va o que puede constituir un delito. Aquí no estamos hablando de la libertad de expresión, porque lo que no se puede permitir en este Parlamento es debatir sobre algo que para nosotros constituye un delito. Adolfo Araiz, EH Bilduko bozeramaileak nabarmendu du mozioak gorrotoaren apologia dela. Pablo Azkonak gero abaitik bat egin du beste alderdiekin. Hala ere, UPN-rentzat Nafarroako Parlamentuan gertatutakoa PSN-ren eta berekideen zentsura izan da. Hala adierazi du Javier Esparza bozeramaileak. PP-ko Javier Garziak UPN-rekin eta Voxekin bat egin du. Maite Nosti Voxeko bozeramaileak helegitea aurkeztuko duela iragarri du Legebiltzarreko zerbitzu juridikoen aurrean. Gutxinaka aurrera doa Euskal Y-koaren eraikuntza eta oraindik onartzeko geratzen zen proiektuaren azken zatia onartu berri du Espainiako gobernuak. Euskal Y-koa Madrildik eta Burgostik datozen trenekin lotuko duen Arkautiko lotunea. 156 milioi euro baino gehiagoko kostu izango du proiektuak gaur Espainiako Ministroen Kontseiluan onartutakoaren arabera. Espainiako Ministroen Kontseiluak 156 milioi euroko inbertsioa onartu du astearte honetan Arkauteko lotunerako, Euskal Y-koa deiturikoa Nafarroarekin lotzeko. Ministroen Kontseiluaren osteko prentsaurrekoan Pilar Alegrian ministro bozeramaileak azaldu duenez, Euskal Y-koaren azken lan handia da, urrats erabakigarria, eta Euskal Autonomia Erkidegoa gainerako herrialdekin abiadura handian lotzea ahalbidetuko duen oinarria. Va a permitir un paso crucial, es la última obra de esa Y vasca, es la base, como nos explicaba el propio ministro Puentes, la base que va a permitir unir la comunidad de Euskadi ya con la península y, como les decía, es un nudo fundamental que tiene una inversión de 146 millones de euros. Arkauteko lotura Gasteizti gertu dago eta Euskal Herriko 4 hiriburuekin eta Frantziako estatuarekin lotzeko adarri zerbitzu emateko bideak izango ditu. Madrildik beraz behin betiko pauso eman dute Euskal Y-koa penintsulako gainerako lurraldekin lotzeko, eta hori gauzatzeko Espainiako gobernuak Eusko Jaurlaritzari utzi dio Arkautiko lotuna egiteko obra. Proiektu honen xedearekin lehenengo trenak 2027aren amaieran edo 2028an ibiliko dira probetan. Dena den Euskal Y-koaren Arkauteko lotunea Jaurlaritzak eraikiko duela adosten duen hitzarmena azaroan sinatuko da Maria Ubarretxena bozeramaileak iragarri duenez. Espero da azaroan sinatuta egotea dagoeneko hitzarmen hori, Arkauteko lotunea egiteko, 156,3 milioi eurotan dago estimatua obra hori, eta guk uste dugu berri on badela, hitzarmen honek Jaurlaritzari ahalbideratuko diolako guk obra horiek egin ahal izatea eta hauia prozesuan beste pauso bat izatea. Bestalde, Adif enpresak bere gain hartuko du lotura horren trenbide gainegituraren garapena, 34,7 milioiren truke. 2025ko martxo amaieran berrituko du EAJak bere zuzendaritza. Horrekin batera, Bizkaiko, Gipuzkoako eta Arabako buru batzarrak ere aldatuko dira. Oraingoz, Araba buru batzarreko presidenteak iragarrita dauka ez duela jarraituko karguan eta beste bi lurralde historikoetan ere laster hasiko da izenen dantza. Horren arira, galdetu diote Joseba Diez Antxustegiri gaur goizean Euskadi Irratian. Urtea hasierarekin batera Eusko Alderdi Jeltzaleak hasiko du zuzendaritza berritzeko prozesua eta horrekin batera 3 lurralde historikoetako buru batzarrak aldatuko dituzte, alderdikideek hala erabakitzen badute. Alderdikideek erabakitzen baldin badute aldatu behar direla buruzagiak zuzendaritza horietan,
nik ziur daukadana da aukerak egongo direla. Eusko Alderdi Jeltzalean beti daude aukerak eta beti daude bermea ematen duten aukerak kargu horietarako. Gaur-gaurkoz behintzat, Jose Antonio Suso Araba Burubatzarreko presidenteak iragarrita dauka kargua utziko duela eta horren aurrean Joseba Díez Antxustegik aukerak egon badaudela dio. Eta nik begiratzen dut nire inguruan alderdira, batez ere Araban, edo delako nik gertuen daukadana, edo niri gertuen egokitzen zaidana, eta nik bai ikusten ditut aukerak, ikusten ditut pertsonak, gazteak edo esain gazteak, eskarmentuarekin, euskaldunak, prestatuak daudenak, konpromisoa daukatenak herriarekin, eta Euskadirekin, eta nik aukerak ugari ikusten ditut. Bestelako lurraldetan oraindik ez da izenen dantza hasi, baina Díez Antxustegik nabarmendu du, ez duela zertan aldaketarik egon behar. Ez da beharrezkoa pertsona berria jartzea. Nik ez dut uste pertsonak aldatu behar direnik aldatu behar direlako. Nik uste dut pertsona berriak egon daitezkeela. Hurrengo urteko martxoak aberan berriztuko du zuzendaritza EAJak Donostian egingo duen biltzarrean. PSek ere eraldaketa prozesu bati emango dio hasiera 2025ean. Datorren urteko lehen hiruhilekoan gauzatuko du bere 10. kongresua Euskal Autonomia Erkidegoko Alderdi Sozialistako idazkari nagusi den Eneko Anduezak jakinarazi duenez. Anduezak ez du argitu kargurako berriz aurkeztuko ote den. Bilduk mobilizaziorako deia luzatu du datorren azaroaren 23rako. Bertan aldarrikatuko dute Euskal Herriaren naziotasuna eta ondorio zor zaion errespetua koalizio abertzalearen esanetan. Beronen koordinatzaile orokorra den Arnaldo Otegik gainera Espainiako gobernuak ezkerreko politikak gauzatu beharko lituzkela adierazi zuen atzo, baldin eta demokraziarako agenda komun bat ezarri nahi badu. Azaroaren 23an berriz ere aldarrikatzeko Bilboko kaleetan Euskal Herria nazioa dela eta Euskal Herriak errespetua merezi duela. Eta horretarako gonbidapen zabal bat egiten diogu, konbentzituta gaude berriz ere dozenaka milaka pertsonek baietz esango diotela mobilizazio honi eta parte hartuko dutela, soilik gauza simple bat esateko eta ibilbide luze honetan, herri proiektu luze honetan, egon behar den akordio zabal honetan abiapuntu bat jartzeko. Eta abiapuntua errespetozko abiapuntua da. Euskal Herria nazioa da, eskubide nazionalak. Atzokoan, ehunka ikasleek elkarretaratzea egin zuten EHUko Leioako zuzenbide fakultatean, irakasle batek saretan jarritako mezu matxista, homofobo eta faxistak salatu eta bere kanporatzea eskatzeko. Horren aurrean, ikasle talde batek ohar publiko argitaratu du azken egunotako gertakariak argitzeko asmoz. EHUk bestalde ikasleek irakasle horrekiko izan duten jarrera jazarpena dela adierazi du. Euskal Herriko Unibertsitateko zuzenbide fakultateko Bizkaiko ataleko 300 bat taldeak adierazpen publikoa egin du azken egunotan jazotako gertakarien aurrean. Argi utzi dute irailaren 23an irakasle berria hasi zela klaseak ematen eta orduan jabetu zirela irakasleak bere sare sozialetan iruzkin matxistak, LGTBI-foboak, xenofoboak, arrazistak eta abarrak egiten zituela eta gaineratu dutenez, ez dago lan zuzenbidean espezializatua eta horrek zalantza handiak sortzen omen ditu ikasleen artean,
lanaren eta gizarte segurantzaren zuzenbidea bat irakasgaia emateko duen gaitasunari eta prestakuntzari buruz. Horiek horrela, klaseak modu anonimoan jakinarazi zion unibertsitateari, hala ere publiko egin eta zenbait eragilek protesta egitera dituzuten pasaden ostiralean. Ikasleek euren oharrean azpimarratu nahi izan dute jarduera baketsua izan zela eta erabat gezurtatu dute 2 ordu bere borondatearen aurka atxikituta egon zela ikasgela barruan. Oharra sinatzen duen klaseak aho batez gaitzesten ditu irakaslearen adierazpenak eta hezkuntzaren kalitatea kaltetzen dutela, esan dute. Azkenik argitu dute 301 taldeko kide gehienak ez direla inongo talde edo elkarte politikoetako kide eta hurrengo hau eskatzen dute. Irakasleak klase gehiagorik ez ematea eta ahalik eta azkarren konpondadia egoera. EHU bere aldetik kaleratutako oharrean jakinarazi du, zuzenbide fakultatea elkarbizitza baketsuaren esparrua dela eta pertsonen aurkako hertsapenei, mehatxuei eta erasoei ez eta altzari publikoei eragindako kalteak ez direla bertan sartzen. Era berean, konpromiso sendo erakutsi du bizikidetza zuzentzen duten eskubide, printzipio eta balioekin, bereziki berdintasun eskubideekin eta aniztasunarekiko errespetuarekin. Eta hildo horretatik, erabat argudiatu ditu sare sozialetan eta horietatik kanpo eskubide, printzipio eta balio horien aurkakoak diren adierazpenak. Aintzane Pujanaren erailketaren inguruko epaiketa prozesuaren 4. eguna da gaurkoa. Bertan deklaratu du goiz honetan ertzain batek eta akusatutako emakumeak auziperatutako gizonak jakinezean deklaratzeko intentzioa erakutsi zuela jakinarazi du. Gainera, 2 epaituek aurretik ere errenterian beste emakume bat prostituitzera behartzen saiatu zirela ere eman daditzera. Aizarna Zabalgo nekazal turismo batean Aintzane Pujana hil baino hilabete lehenago 2021ko urtarrilean hilketa hori egotzita akusatutako bikoteak oso antzeko kasu bat egin zuen errenterian, beste emakume bat prostituitzen saiatu ziren. Pujanaren heriotzaren epaiketan eman du ertzain batek horren berri. Gipuzkoako auzitegen joan den astetik egiten ari diren epaiketaren 4. eguna da gaurkoa. Ertzain horrek bestalde azaldu du akusatuta dagoen emakumeak beldurtuta zegoela esan ziola poliziari deklaratu zuenean. Emakumeak deklaratzea erabaki zuen beste akusatuari ezer esan ezean. Gainera, agente horrek jakinarazi du auzipetuak 11 aurrekari dituela arma zuriak erabiltzagatik eta emazte ohiaren aurkako indarkeria matxistagatik. Gipuzkako poliziak inoiz garatu duen ikerketa bortitzena dela esan du, eta besteak beste jakin ahal izan du inplikatuak errenteriako nekazal turismo batean desintoxikazio prozesuan zegoen beste gazte bat sexualki esplotatzen saiatu zirela, eta gutxiagatik libratu zela Pujanaren antzeko egoera batean. Duela 3 urte eta erdi 2021ko urteberri egunean desagertu zen Pujana. Ondoren jakintzen Aizarna Zabalgo landetxe batean igaro zuela eguna akusatuekin batera. Eta urtarriaren 4an aurkitu zuten gorpua Aizarna Zabalen, Etxabe auzoan Urola ibai ertzan indarkeria zantzuekin. Hortik egun gutxira orduko hartan 23 eta 24 urte zituzten gizon emakumeak atxilotu zituzten biktima txikita eduki prostituitzera behartu eta erailtzez leporatuta. Ertzaintzaren arabera biktimak uko egin zion azpitean eskatutako sexu zerbitzu batera joateari, eta horre sortutako eztabaidaren ostean amaitu zuten Pujanarekin. Gaur-gaurkoz Gipuzkako fiskaltzak espetxealdi iraunkor berrikusgarria eskatu du hilketagatik, 5 urteko kartzela zigorra Pujana legez kanpo atxikitzagatik eta 3 urte eta 6 hilabeteko sexualki esplotatzeagatik. Ostiralean 2 akusatuen defentsek deklaratu zuten. Emakumearen defentsak onartu zuen Pujanari labankadak eman izana, beste akusatuak hori egitera behartuta. Gizonaren defentsak ostera akusazio guztiak ezeztatu zituen erantzukizun guztia emakumearen utziz. Ondorengo egunetan jarraituko dute deklaratzen eta aurreikusi denez ertzain gehiagok emango dute beren testigantza. Hendaian 7 lagun komisariara deitu zituzten atzo migratzaileak talde antolatu gisa laguntzea deitoratuta. Bihar gerturatu beharko dira polizia etxera goizeko 9:00.
Euskaltzaindiako Peio APZ-a beka eman diote Bortzirietako hizkuntza aniztasuna aztertuko duen proiektu bati. Ikerketa Nafarroako Bera, Etxalar, Igantzi eta Arantza herrietan gauzatuko da. Bortzirietako hizkuntza aniztasunari buruzko azterketa sakon batek Euskaltzaindiaren Peio APZ-a beka eskuratu du. Jon Martin Etxebestek, Paula Laita Paiaresek eta Ane Osua Tubalek osatzen duten talde batek aztertu du lana. Astelehen honetan Iruñean aurkeztu dutena. 2023an Bortzirietako Euskaraman komunitateak eta Euskaltzaindiak Peio APZ-a Zubiri euskaltzalearen omenez sortu zuten beka. Izan ere, ikerlari, ekintzaile eta sustatzaile izan zen hainbat alorretan. Baina bereziki, azpimarragarria da euskara babestu, ikertu eta sustatzeko egin zuen lana. Euskaltzaindiak ohorezko euskaltzain izendatu zuen 2004an eta 2022an hil zen. Sagrario Aleman Euskaltzaindiaren Nafarroko ordezkariak azaldu duenez, taldeak ikerketa osoa eta landua aurkeztu du. Eta gainera, ikerketa teknika berritzaileak erabili ditu. Hala nola, haurrezkuntzako esplorazio esperimentala. Ikerketa Nafarroako Bera, Lesaka, Etxalar, Igantzi eta Arantza herrietan egin da. Ikerketan ateratako ondorioen artean batetik Bortzirietako ikasle gehienak D ereduan daude, baina egia da atzerritar haunitz pilatzen dela A eta B ereduetan. Oro har, Bortzirietan etorkinek euskararekiko duten jarrera ona da. Areago, gehienek euskara gehiago ikasi nahiko lukete. Bestetik, migratzaileek euskararen balioa aitortzen dute, bai lana aurkitzeko, bai harremanak egiteko ere. Halaber, euskara ikastea zaila dela goraipatu dute. Lantaldeak migratzaileen integrazio linguistikorako erronkak identifikatu ditu ere eta arazo hau gutxitzeko proposamenak egin dituzte. Euskaltzaindiak Jagon bilduman argitaratuko du ikerketaren emaitza. Era berean, ikerketa taldeak Palmako Ideolink kongresuan aurkeztuko du lana hilaren 18an. Bordeleko errektoretzak behaztatu du ikerketa bat abiatu dutela Baxoko ahozko handian ikasle batzuk euskaraz aritu zirelakoan. Seinalamendu bakarra jaso zutela esan dute eta horri buruzko instrukzio bat abiatu dutela, ez dute bestelako zehaztapenik eman. France Bleu País Basque irratiak atera zuen informazioa astelehen goizean. Errektoretzako arduradun batek jakinarazi zuen kasu susmagarri baten berri izan zutela eta hura ikertzen ari zirela. Oraingoz ez da beste informaziorik. Sail elebiduneko irakasleak biltzen dituen euskara geroan taldean edo Seaskako Bernat Etxepari lizeoan ere ez dute jaso ikasle edo irakasle baten kontrako prozedurarik abian ezarria izan dela. Osasun arloan EH Bilduk Osakidetzaren diagnostikoa egin du eta gaur aurkeztu dute Rebeka Ubera eta Nerea Kortajarena legebiltzarkidek. Koalizio Abertzalearen arabera Osakidetzaren gainbeherak bi arrazoi nagusi ditu, indarrean dauden pertsonal politika eta gobernantza eredua. Pasaden legealdian ez bezala, gaur egun inork ez du ukatzen Osakidetzan arazo bat dugula eta gainbehera agerikoa dela. Azki da ikustea da herritarren kezka inkesta desberdinetan, langileen mobilizazioak eta hainbat tokitan sortu diren osasun sistema publikoaren aldeko plataformak. Azken urteotan ahuldu dugun osasun sistema publikoa dugu eta hori da gaur egun dugun egoera. Eta gure iritziz, gainbehera horren kausa nagusiak dira pertsonal arloko politika eta gobernantza eredua. Eta gobernantza ereduaren barruan sartzen ditugu antolaketa eta gestioa. Egin dugun diagnostikoaren atal ezberdinetan ikus daiteke zer nolako pisua eta eragina duten bi eremu horietan egin diren politikak zer nolako pisua daukaten Osakidetzako sistemaren funtzionamenduan eta emaitzetan.
Euskal Autonomia Erkidegoan bezala, Nafarroan ere familia medikuarekin edo erizainarekin hitzordua eskatzea konplikatua izan daiteke sarritan. Osasun etxeetako telefono lineak kolapsatuta egon ohi dira eguneko ordu jakin batzuetan eta horrek are gehiago trabatzen du lehen arretarako sarbidea. Arazo hori aspaldi identifikatu zuen Osasunbideak eta Nafarroko kontuen ganberak ere horren berria emana du oinarrizko arretaren egoerari buruzko azken txostenean. Hori dela eta zentralita adimendunen proiektu pilotu bat abiatu zuten maiatzean Iruñeko osasun etxe batzuetan. Egitasmoak emaitza onak eman dituela iritzita, Nafarroako osoko zentroetara zabalduko dute urriaren 10-etik aurrera. Euskal Herriko gazteak beste belaunaldiak baino hurbilago daude feminismotik. Hala erakusten dute azken urteotan egin diren ikerketek eta hori erakutsi dute Euskal Herrian egin diren 11 mobilizaziok. Hurbiltasun hori baina nabarmen aldatzen da nesken eta mutilen arte du Euskal Autonomia Erkidegoko arartekoaren azkeneko txostenak. Ekonomia arlora salto mugikortasun arazo nabarmenak izanagatik ere lan egitera behartu dituzten bi garbitzaile nafarren kasua ezagutarazi du gaur LAB sindikatuak. Lazera eta zaintzen izeneko garbik eta enpresetako enplegatuak dira, batek takataka baten laguntza behar du eta besteak gurpil aulki batena. Eta hala ere, gizarte segurantzak eta enpresen osasun zaintza zerbitzuek ezintasun iraunkorreko aitortzak eta bajak ukatu dizkiete. Beste behin Gasteizko Mercedes-Benz fabrikan lan etenaldia egingo dute datorren azarorako. Zuzendaritza eta enpresa batzordeak jakinarazi diote berria plantillari.
Nazioartean, albistegiaren hasieran aipatu berri dugu, Iranek Israel erasotu duela, baina aurretik azken orduetan hasi du Israelek Libanoko lurreko inbasioa. Azken astean zehar armada sionistak jada planteatutako erasoa zen bera. Horrez gain, aireko bombardaketekin ere jarraitu dute, tartean errefuxiatu kanpaleku bat ere erasotu dutelarik. Libanoko 100.000 bat biztanlek jada Siriako muga gurutzatu dute. Ameriketako Estatu Batuetan geroz eta gertuago daude datorren presidentea aukeratzeko hauteskundeak. Estatu Batuarrek datorren azaroaren 4an dute bozketa eguna. Hori dela eta pasaden hilabetean Kamala Harris eta Donald Trump presidente hautagaien arteko debatea gauzatu ostean, gaur gauean Tim Walz eta J.D. Vance presidente orde hautagaien arteko hizketaldia izango da. Mexikon gaur izendatuko dute ofizialki Claudia Sheinbaum Mexikoko presidente. Herrialde horretako buru izango den lehen emakumea da Sheinbaum, Morena alderdiko ordezkaria izanik. Andrés Manuel López Obrador ordezkatuko du azken 6 urteetan presidente izan dena eta alderdi berdineko kidea. Erronka ugari ditu horretik Sheinbaumek. Besteak beste, narkotrafikoak sortutako indarkeria nola konpondu. El Niño fenomeno meteorologikoak krisi energetikoak sortu ditu Latinoamerikatako hainbat herrialdetan, Kolombia eta Ekuador tarte. Horren inguruan hitz egingo digu gaur gure kolaboratzaile Bero Satrustegik. Bogotan bizi duten ur eskasiak errazionamendua martxan jartzera behartu du gobernua. Irailaren 29tik ura errazionatzeko txanda berriak iragarri dira. Orain arte 18 egunero izaten ziren mozketak, orain ordea 9 egunero izanen dira. Eremuka etenen da zerbitzua eta 24 ordukoak izanen dira mozketak. Antza Bogotako gobernuaren weborriak jasotzen duenez, El Niño fenomenoak eragindako krisia da. Zer da baina fenomeno hori? Ozeano bare tropikaleko klima patroi natural bat da, itsasoaren gainazaleko temperaturek gora egiten dute eta munduko klimetan du eragina, baina batez ere Pazifikoko kostetan nabaritzen da. Fenomeno honek nabarmen murriztu du Kolonbiako sistema osatzen duten urtegien ur maila. Aurreikuspenen kontra, ze adituek euria aurreikusten zuten uztaila, abuztu eta irailean, hilabete euritsuenak direnak, baina aurten oso lehorrak izan direnak. Neurri honekin urtegien egoera mantentzea edo errekuperatzea espero dute. Horrekin batera beste neurri batzuk ere iragarri dituzte, adibidez ezin izanen da ura erabili etxe aurreak garbitzeko, kotxeak garbitzeko edo lorategiak ureztatzeko. Autoritateek jakinarazi dute zigorrak jarriko direla. Egoera honek bestelako sektoreetan ere badu eragina, herrialdeko ekonomian gakoak direnetan hala nola gasaren sektorean. Zuzenean eragin dio Ekopetrol enpresari, herrialdeko enpresa handienari. Gas naturalaren hornidura aldi baterako eten die hainbat enpresari eta erabakia herrialdeak bizi duen lehorteak bultzatu du. Bruce McMaster enpresaria eta politikaria da eta Kolonbiako enpresaburuen elkarte nazionaleko burua da.
Honen hitzak jaso ditu La República berri paperak eta adierazi du Kolonbiak ez duela gas nahikorik izanen 2025ko eskaerari erantzuteko. Ekoizpen ahalmena eta eskaria ez baitira abiadura berean hazten ari. McMasterrek mahaigaineratu duen aukera izan da ikatz edota diesel gehiago erabiltzea, baina hala bada karbono dioxidoaren emisioek nabarmen eginen dute gora. Mehatze eta Energia Ministerioak adierazi duenez, urtegien egoera aldatzen ez den arte, Ekuadorreko energia esportazioak aldi baterako mugatu beharko dituzte. Gogora dezagun gaur 8 azaldu bezala, Ekuadorrek ere bizi duela energia krisi esanguratsua, Kolonbiakoa baino latzagoa. Egoera hau izanik, hidrologia, meteorologia eta ingurumen azterlanen institutuaren arabera, La Niña fenomenoa urrian hasiko da, El Niñoren kontrakoa dena. Eurite biziak ekarri ohi ditu, baina aurtengoak ez omen dira horren gogorrak izanen. Horregatik momentuz, errazionamendu neurriek martxan jarraituko dute. Egoera larriagoa da. Energia eta ingurumen ministro den Antonio Gonsalvesek adierazi du berriak ez direla batere onak. Mazar da, Ekuadorrek duen urtegi nagusia eta 2 zentral hidroelektriko elikatzen ditu. Maila kritikora iritsi da euri faltagatik. Ministroak adierazi du honen kontrola galdu dutela eta euriaren mende daudela, itxarotea besterik ez zaiela gelditzen. Energia mozketak orain 14 ordukoak diren arren neurria ez da berria. Noboak agintea hartu zuenean errazionamenduak egunean 4 ordukoak izaten ziren. Egoerak ez du hobera egin, gainera herrialdeko elektrizitatearen 80% hidroelektriken mende dago eta horrek egoera ministroak adierazi bezala mendera ezina egiten. Euskal Herrira bueltan etorkizuneko kontzertuei dagokionez, Bruce Springsteenek kontzertua emango du Real Arena Donostiako estadioan ekainaren 21 larunbatarekin. Bruce Springsteenek Donostian emango duen 4. kontzertua izango da ekainekoa. 2016an egon zen azkeneko Gipuzkoako hiriburuan taldearekin batera The Rivers disko mitikoaren 40. urteurrena holtza gainean ospatzen. Bilbon ere 2 aldiz jo du 2007an eta 2009an. Nolakoa da emakumeen presentzia Euskal Herriko musikarloan? Nolako eragina du patriarkatuak eremu honetan? Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan dagoen egoerari erreparatuz behintzat, gizonak dira nagusi musika arloan. Horixe diote datuek. Musikagintzan Euskal Autonomia Erkidegoan dugun genero arrakalaren zertzeladak aurkezteko gurean dugu Aitor Perez Salterain, kulturaren Euskal Behatokiko teknikaria. Ongietorri, Aitor? Eskerrik asko. Eskerrek asko zuri ere, esan bezala, patriarkatua munduaren luze zabalean da nagusi eta Euskal Autonomia Erkidegoa ez da salbuespen bat. Musika eremuan ere halaxe da, ezta? Bai, datuek diote, hori, gizonezkoen eta emakumezkoen artean arrakala handia dagoela musika alorrean. 2022an Euskal Autonomia Erkidegoko musika sorkuntzetan eta ekitaldietan emakumek eta gizonek izandako presentzia eta parte hartzaren azterketa plazaratu zenuten kulturaren Euskal Behatokitik duela urtebete pasatxo. Azaldu guzu, zertan datza txosten honek eta zer daien zehazki aztertu duzuena? Guk orain dela 2 urte erabaki genuen Kulturklike agendatik ateratzen diren datuak aztertzea eta 2 lerro hartu genituen alde batetik kultura arloan zegoen programazioa aztertzea sektore guztietan eta gero bestalde urtero generoarekin zerikusia duen azterketa bat egitea sektoreka. Orduan hasi ginen, 22an hasi ginen lerro hauekin eta hasi ginen musika sektorearekin. Eta urtero genero egiten diozuen azterketa horretan, aurkeztu zenuten 2022an, aipatu berri dudan azterketa hau. Datuak aztertu aurretik, aurkeztu diguzu pixka eta azaldu diguzu zer egin da azterlanetan erabili ohi duzuen metodologia. Nola jasotzen dituzue datuak?
Bale, Kulturklik agendan orokorren daude 20.000 ekitaldi baino gehiago. Musika alorrekoak dira 5.000 inguru. Orduan guztiak banean ezin genituen aztertu eta erabaki genuen hartzea lagin adierazgarri bat, 486 ekitaldi aztertzen zituena. Eta horiek banan aztertuta, nortzuk zeuden kontzertuetan zein dagoen taldeen atzetik eta, txosten honetako datuak atera genituen, aztertuta ere prezioak, nun ziren kontzertuak, eta gauza bera musika sormenarekin. Alor, nahiko txo dagoela aztertzeko esan genezake beraz musika arloan behintzat. Datu eta murgilduko gara orain, bi laginetan egin duzu azterketa, alde batetik kontzertuen azterketa egin duzu eta bestetik diskoen azterketa. Kontzertuei dagokionez, zein da aurrean dugun egoera? Bueno, egoera, aldea handia dago, azkenean plazan agertzen diren musikarien artean, 18% besterik ez da emakumena eta gizonezkoena 81%. Gero hori, taldetatik 10-6 dira gizonezkoenak bakarrik eta 10 bakarrik dira emakumena. Eta hor gelditzen diren talde mistoetan ere bakarrik dira 20% talde misto horietan agertzen diren emakumeak. Gero ere gertatzen da kontzertuetan tiketak merkeagoak direla emakumeen kasuan, gizonezkoenak nean baino, eta gero badaude beste alde batzuk, baina adierazgarrienak horrek dira. Gero ere badago nun egiten diren kontzertuak argi dago beti direla gizonezkoak nagusi, baina taberna, gaztetxe eta areto pribatuetan oraindik ere maskulinizatuagoa dago egoera. Horixe diote datuek, ez da? Bai, kontzertu esparru motari dagokionez, formazio motari dagokionez, esan genezake, patriarkatuak ere gaur egun, 21. mendean eragina duela, kontzertuetan, euskara ere nesken taldeetan nagusi dela aipatu duzue txostenean, eta esandakoa, prezioak nabarmen aldatzen dira emakumeen kontzertuetan edo gizonen kontzertuetan, formazioak esan bezala gizonek osaturiko taldeak dira nagusi, eta emakumeak direnean, orduan, taldeak baino, norbanakoak diren interpreteak izaten dira? Hau da, taldeak beharrean bakarka aritzen dira gehiago, ez da? Bai. Bakarkatasun hori kontuan izan da, adibidez izaro batek badauka talde bat atzetik, baina bakarkotzat hartu dugu. Azterketa egiterakoan beraz, edo, agian Ines Osinaga ikusten dugu irudietan, ikusi berri dugu, bere kasuan ere antzerakoa izango da, ez? Interprete bezala diozuenean, nahiz eta musika banda bat izan atzean, bere bakartzat hartu duzuela, datuak aztertzerakoan. Bai, izenaren arabera edo agerikoa beti da zein den bakarlaria edo ez. Kontzertuei dagokionez nabaria da arrakala hau, eta diskoen azterketa ere egin duzue, diskoen azterketan egoera ere antzekoa da, ezta? Bai. Egiten diren diskoen artean, 3-4 gizonezkoek egiten dute, eta talde horien barruan daudenen artean ere bakarrik 10% emakumeak dira. Esan bezala, lau diskotik 3 gizonezkoek bakarrik osatutako formazioak dira, eta emakume soilik osatutako formazioek soilik 10-etik 0,6 baino ez dute argitaratzen, esan genezake, beraz, diskoak aurkezterako momentuan zailtasun handiagoak dituztela agian emakumeek gizonek, baina zailtasunak edo egoera hori dela, ez? Datuen arabera, gizonek disko gehiago aurkezten dituztela emakumeek baino. Hori da.
Bai. Eta gero ere hori, diskoak printzipioz ere garestiagoak direla gizonezkoenak, baino. Bai, prezioa ere diskoei dagokionez, nabarmen aldatzen dela. Ikerketa honen datuak ikusita, zein ondorio atera dituzue? Ondorioak argi dago arrakala handia dagoela. Gure helburua da hori datuak plazaraztea eta begiratzea urteetan zehar alderik dagoen. Behatokiaren helburua da ezagutza sortzea jendeak erabili dezan behar den bezala. Esan genezake orduan, datu hauen txostenak egin eta gero baliagarri izaten dela etorkizuneko beste hainbat arlotan, ezta? Zein izaten da ondoren txosten hauen helburua? Esan dakoa, ezagutza sortzea eta nik ulertzen dut ezagutza sortzen duzunean da norbaitek erabiliko duelako oraingoan gertatu den moduan. Datuen berra egon denean, hemen izan ditugu eskura. Oso ongi, Aitor, argi dago lan handia dagoela oraindik egiteko musika eszena aldatu nahi baldin bada. Euskal Autonomia Erkidegoko datuak aurkeztuta, agurtzea besterik ez zaigu falta. Esker mila Aitor Perez Salterain, kulturaren euskal behatokiko teknikaria. Eskerrik asko zuei ere. Kirolean, ze berri dugu Jon Hernandez? Kaixo, zer moduz, kirolari dagokionez futbolarekin hasi behar dugu, eta batez ere Osasunak eta Errealak lortu zituzten handiko garaipenerekin. Osasunak Bartzelona gainditu zuen larunbatean 4-2 markagailuarekin Elsadarren. Vicente Morenoren taldea 18. minutuan aurreratu zen. Budimirren burukada bati esker katalanen garaipen bolada eten zuen partidaren norabidea ezarriz. Golak multxatuta, gorritxoek ez zuten etxi eta 10 minutu geroago abantaia handitu zuten Brian Zaragozak egin zuen 2-0 Iñaki Peña Atezaina aurrez aurre gaindituta. Bigarren zatian, Bartzelona aldea murrizteko gogo biziken atira ziren zelaira eta Pau Victorrek ezustean harrapatu zuen Atezaina urrunetik egindako jaurtiketa batekin. Hala ere, Osasunak erreakzionatu egin zuen eta Budimir penaltia eragin zuen, eta bera ere arduratu zen jaurtiketa zehaztasunez gauzatzen eta gorritxoen aldean dituz. Azkenik, Bretones gola ikaragarri bat egin ostean Lamin Jamalek behin betiko 4-2 esarri zuen Iruñan. Garaipen horrekin, Nafarrak Europako postuetan jartzen da. Beste alde batetik Errealak ere garaipen handia lortu zuen Valentziaren aurka 3-0, anoetan denboraldiko lehena lortuz. Take Kubok eta Horri Oskarsonek 2 sartu zituzten golak. Imanol Alguazilen taldeak ez zuen joko ikusgarri egin, baina aurkaria baino hobea izan zen, eta funtsezko garaipena lortu zuen azkenean, bolada txarrari amaiera emateko eta jokalariek konfiantza hartzeko. Horrez gero, Donostiarrak 8 puntu dituzte sailkapenean eta azken postuetatik urrundu dira gora begiratzeko. Atletikek eta Alavesek ez zuten sorte bera izan. Bilbotarrak berdindu zuten Sevillaren aurka San Mamesen 1-1. Atletikek poltsikoan izan zuen garaipena, baina ez zuen partida garaiz isten asmatu eta Larrutik ordaindu zuen gero. Talde zurigorria 1-0 irabazten joan zen 80. minutuan, baina 10 minutu lehenago epaiak Julen Agirrezabal Atezaina kanporatu zuen, eta horrek ondorengo minutuak baldintzatu zituen. Andaluziako taldeak erasora jo zuen eta luzapenean lortu zuen berdinketa jokaldi nahasi batean. Azkenik, Alavesek porrota jaso zuen Madrilen Getaferen aurka 2-0, naiz eta Ziber Atezaina sekulako partidua borobildu zuen. Aranbarri eta Luis Milla egin zuten golak eta orain gasteiztarrak burua hurrengo norgehiagokan dute Bartzelonaren aurka Mendizorrozan. Eta golf buruz hitz egiten badugu, Jon Rahm bigarrena geratu zen Espainiako irekian, berdinketa usteko playoffa Angel Hidalgoren aurka galduta.
Hidalgoren eta Barrikako Leioaren arteko playoffean erabaki zen txapelketa. Lehen saiakera esen nahikoa izan eta berdinketa usteko bigarren zuloan Ramek irteeran huts egin eta gero Hidalgok Espainiako irekia eskuratu zuen. Hidalgo oso erregularra izan zen bigarren erdian, 14. zuloan, lehen postua mantentzeko balio izan zion berdi bat egin zuen batez ere. Ramek bigarren eguneko irregulartasuna erakutsi zuen berriro eta 78 kolperekin amaitu zuen. Kolpe bat paretik behera, 7 berdi, 2 bogi eta bogi bikoitz bat eginda. Barrikako jokalariak alik eta gehien behartu zuen Andaluziarra, garaipen erabakita usteko aukera izan baizuen, baina pat erreza galdu eta gero Ramekin berdinduta amaitu zuen. Azkenean, playoffean, Marbellako gol jokalariak Espainiako irekia eskuratu zuen. Eta bukatzeko, txirrindularitzari buruz hitz egingo dugu. Tadej Pogačar munduko txapelketa lortu baizuen igande honetan Zuritzen, Suitzan, Ben O'Connor eta Van der Poel aurretik. Esloveniarra 100 kilometrotara eraso egin zuen eta Frantziako Tourra eta Giro irabazi ostean bere lehen munduko txapelketarekin borobildu du 2024 urte bikaina. Mikel Landa eta Pello Bilbao ez zuten sorte ona izan, eta biak lasterketa bertan behera utzi behar izan zuten. Gainera, Eneritz Badillo Gorlizko txirrindularia 6. postuan zelkatu zen 23 urtez azpiko errepideko txirrindularitzako mundu txapelketan. Tituloa, Puck Pieters herberetarren itxat izan zen, elite mailarekin batera lasterketa eginda. Elite mailan Lot Kopekin gailendu zen. Pieters sailkapen nagusiko 13. postuan helmugoratu zen. Azken metroetan, Nif Bradbury australiarrari eta Antonia Niedmayer alemaniarri gailenduta. Badillo, Pietersengandik 8 minutura sartu zen. Errenteriara goaz, orain ezagutu dezagun jantziaren zentroa. Duela 150 urteko emakumeak nola jantzien ziren jakin nahi duzu? Etorri Errenteriako jantziaren zentrora eta garai hartako arropa probatu. Belle Époque garaira salto egiten dugu, eta Belle Époque garaia zen, 19. mendearen amaieratik, lehenengo gerra mundiala bitarteko epe hori. Epe horretan ze gertatzen da, klase sozial berri bat sortzen da, burgesia deitzen den klase sozial bat, eta ordurarteko noblezia edo aristokratekin alderatuta beraientzako aisialdia garrantzitsua da. Lana bai, dirua egitea bai, baina aisialdiak ere garrantzi handia da. Eta aisialdi horretan, gauza asko prestatzen dituzte, izan daitezke dantzak, izan daiteke kirola, eta aisialdi horretara ere bai batzen dira nobiak. Orduan, erakusketa honetan, beti ere emakumea oinarri hartuta hori aipatzen dugu. Emakumearen aisialdia gauez eta egunez. Gauez, salto egingo dugu atzera eta Donostiara goaz. Donostiko Gran Casino de San Sebastianera. Kasinoa 19. mendearen amaieran zabaldu zen, eta justo erakusketaren atzeko aldean lona handi bat ikusiko dugu, eta lona hori da kasinoaren dantzalekua zena. Areto hori, gaur egun Donostiako plenoak egiten diren aretoa da, berdin dago. Eta orduan egiten duguna da, emakumeak gauez eta dantzan ari dira. Momentu honetan, nolabait esan moda Frantziak markatzen du. Eta orduan, eramango duten arropa Frantziatik datorren estiloa da. Justo, frentean dauzkagunak dira, kirola egingo duten emakumeak, alegia, egunez dagoen aisialdi hori. Eta kirola, emakumeentzako kirola, sortzen da Erresuma Batuan. Erresuma Batuan sortzen da, eta kirola egiteko hasiera batetan emakumeek erabiliko dute, normalean kalean, egunero erabiltzen duten arropa bera. Traba, gonak luzeak dira txorkatileraino, kortxea, armazoia, kapelak, sekulako kapapila eta koiak. Orduan, polikinaka emakumeak kirola egin ahal izateko hasiko da moldatzen arropa hori. Eta moldaera edo arropa berri hori Erresuma Batuan sortuko da. Beraz, kirol moda, kirolakin batera Erresuma Batutik dator. Bitxikeriak eta kirolari begira, hemen dauzkagu 5 kirol aukeratu ditugu. Lehenengoa, bizikleta, txirrinda.
Esan dezagun, txirrinda emakumearentzako izan zala sekulakoa. Emakumearen askapenerako oso importantea. Kontutan eduki garai honetan emakumea mugitu alizateko edo oinez, edo dirua zuenak edo zaldiz. Bizikletak emango dio emakumeari askatasun hori, demagun, baserritik herriraino jesteko edo mugitu alizateko. Oso gaizki hartu zuten gizonezkoek emakumea bizikletan ibiltzen hastea. Medikuek esaten zuten osasunerako oso txarra zela. Antzutasuna ekarriko ziela emakume horiei, biraok hartzen zituzten, harrikatu egiten zituzten, eta hasi ziren emakumeak bizikletan taldean joaten, bata bestea babesteko. Amelia Bloomer aipatu behar dugu. Eta nor da Amelia Bloomer? Amelia Bloomer Estatu Batuetako emakume sufragista bat da, oso garrantzitsua, emakumearen eskubideen aldeko aintzindaritako bat, bai botoa tabar, eta Amelia Bloomerrek sortu zituen eta berak jantzi zituen lehendabizikoz oso ausarta galtza batzuk txirrindan ibiltzeko. Eta galtza horiek Bloomer deituko dira Amelia Bloomerren omenez. Eta hemen daukagu, justo erreplika bat. Erreplika aipatzen dut. Erakusketa honetan ikusiko dugun arropa guztia erreplikak dira. Erreplikak dira garai bateko argazkiak edo garai bateko museoetan dauden jantzi originalen argazkiak ikusita. Baina badaude objektu batzuk jatorrizkoak direla, garai horretakoak originalak, eta dira 20. mendearen hasierakoak. Besteak beste, tenislariak daraman raketa, txirrinda edo bizikletare bai, mende hasierakoa da. Kapelak, hor badaude 3 kapela, garai horretakoak direla. Amazonak daraman fusta objektu horiek, bai dira jatorrizkoak, garai horretakoak. Erreplikak Ramon Garziak egin ditu, eta nor da Ramon Garzia? Ramon Garzia jantziaren zentroko arduradun nagusia da. Ramon Garzia bere ogibidez sastrea da, eta hemengo jostun lan ia guztiak berak egin ditu. Esaten dudanean ia, nahi dut esan, jantziaren zentroaren lantaldea 8 lagun gara, eta 8 horien artean ere baditugu beste 2, aipatu beharrak ditut Marisa eta Laitz, eta Marisa eta Laitzek ere jostun lanak egiten dituzte. Baina gehiago da, gerora erakusketa iraunkorrean barruan dauden jantzi azpiko gona eta arropa guzti horiek edo josi behar dira etiketak eta gauza txiki guzti horiek barruko lan hori dana bien artean egiten. Besterik ez gure aldetik, Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzue informazioa zabaldu nahi izan ez gero. Sodade taldearen Iria Lauso abestiarekin agurtuko gara. Ondo izan eta bihar arte. Thank you.